1936ko uztailaren 17an eta 18an, hasitako altxamendu militarraren ondoren, Bizkaiak errepublikari leial eustea erabaki zuen. Fronte frankista berehala hurbildu zen Bizkaira, Euskadin, erresistentzia borondatezkoa baitzen eraginkorra baino. Frankismoaren goi agintariek izua eragitea erabaki zuten, biztanleria zibilaren aurkako aire bombardaketen bidez. Los rebeldes contraatacan empleando aviación que bombardeaba tanto la retaguardia republicana como objetivos civiles, por ejemplo, Ochandiano. Soldaduen morala ondoratzea, jendearen artean izua eragitea, eta atzera egiteko gune neuralgikoak desegitea izan zen haien asmoa. Horren emaitza izango ziren Durangoko, Gernikako eta Otxandioko sarraskiak, baina baita Zornotzakoa ere. Gernikara joan orduko, baina Gernikara joan orduko ameti ipaseu ziren. Dago beharre. Aquel día estuvimos, del parque fuimos, íbamos mucho a la torre de la iglesia. Un día nos pillaban en el parque, otro día en la torre. Y ese día estuvimos luego viendo el bombardeo también desde la torre de la iglesia. Se veían los reflejos de las bombas. Desde lo alto de la iglesia, de la cúpula, subíamos hasta allí. A refugiarnos. Una vez en el parque, según nos pillaba, donde nos pillaba. Y otra vez en la iglesia. Komunikazio korapilo garrantzitsua zen ezkero, askotan bombardatu zuten Namorebieta eta Etxano, kanpainan bombardaketa gehien jasan zituen hirietako bat bihurturik. Mila bederatzion da hogeita amazazpiko apirilean, gerra frontetik oso gertu zeuden Amorebieta eta Etxano. Igualmente, en el monte Bizkargi y en la cota 333, se suceden durante 10 días frenéticos ataques y contraataques a la bayoneta y con bombas de mano. Apirilaren 30ean, Urrutxoatik pasatzea lortu zuten matxinatutako tropek, eta inguruko herriak euren magaletan zituzten mendien inguruetan kokatu ziren. 323 kota zizena ezagutzen den parajean, Zamalloaren ekialdean eta Urrimendiren hegoaldean hain zuzen, areagotu egin ziren liskarrak maiatzaren hasieran. Bi alderdietan bajak ugari izan baziren ere, nabariak izan ziren errepublikarekiko tropa leialen artean ordezkapen gabezia eta materialik eza. Maiatzaren 11-17 bitartean, Bizkargi mendiaren gailurrean kontzentratu ziren borrokak, eta etengabe jarduntzuten gudariek eta Asturiasko kideek mendia galdu eta atzera berreskuratzen. Ahaleginak ahalegin, frontea hainbat puntutan hausten hasi zen, eta ondorioz, gudariak eta milizianoak Amorebieta eta Etxano inguruko eremutik erretiratzeari ekin zioten pixkanaka. Presio hori gutxi balitz bezala, etengabe bombardatu zuten Amorebieta maiatzaren 14-17 bitartean. Amorebieta eta Etxano, 1937ko maiatzaren 18an erori ziren. Gerrak, Amorebieta eta Etxano eraldatu zituen, bertako bizilagun asko borrokalari bihurturik lehendabizi, eta preso geroago. Bi herriotan samina, heriotza eta erbestea izan ziren nagusi. Gogoan eta bihotzean gordeko zuen lurralde honetako jendeak gertatutako guztia. Gorrotorik eta mendekuaren grinarik gabe, baina justizia eta memoria historikoaren zentzu argiarekin.